Bueno, ematen du lena biak geldituko dela, aurreko biak geldituko dela EAJ eta Ezker Abertzale berritua, dena delako izenarekin, edo Ezker Abertzale berritua eta EAJ. Otegi izanezkeo hautagaia Ezker Abertzalekoa, Ezker Abertzale berritua ditu genezaken, amaiur ditu ziteken horrela, arolar retarten dalako. Bueno, otegi hautagaia izan dara kostako zitzaien Ezker Abertzale irabaztea. Baina berri zen, ikusita da, Iñigo Urkullu jarri dutela bizkat, zez, Iñigo Urkullu jartzea esan du alderdiak sekulako puesten godu lor. Hortarako gero aldatu behar du alderdiaren, benez jarri behar du beste buru bat, ebe ben, nio bizkat sortu behar du, eta ez da bikoa. Bueno, adierazten du, zionazki, alderdiaren balorazio dela, edo ni, edo ez du irabazten, Iñigo Urkullu jartzeak dokoen irakurritori da, edo ni, edo ez du irabazten. Beraz horrek adierazten du, zenbateinako soilitasunekin eta kezkarekin, beste hitz bat ere lintzaken, baina zek ezkarekin plantatzen dut eskunde hauek EAJ-aren lintzat. Bueno, otegi izan da hautagaia, ez zuen erresa izango, ama jurrek edo, dena erakoak iraztea. Otegi ez izan da, pixka bat zaila hukiko du, ze otegi boto periferikoa desente hartu lezak, fase politiko honetan, kartzalaren da gero, eta gero alin hautik otegi daukan zearekin ez, otegi daukan ekarriarekin. Baina era berean, Iñigo Urkullu ere da, balore bat, da balorea, gaur egun alderdiren balorea, Ibarretxe Isabelako politikatiboan, gaur egun EAJ-aren balorea handia, reservatuko zuten alderdian, baizik eta utzik jarriko duten hauteskundetarako, eta beraz gero jaurlaritza joateko, Iñigo Urkullu da, beraz, nuztet, gaina desberdina da hauteskunde egiraztea, eta gero gobernurote. Ez, gertaziteken Ezker Abertzaleak, gertaliteken Ezker Abertzaleak egiraztea, baina gero beste arte akordi bat, hori askotan gertatzen da politikan. Beraz, bi galdera dira, zeinek iraziko dituzuen ustez eta zein izango litzaken lehendakaria. Nik uste dute aurreko galderan zeinek iraziko duen erantzuna zailago daula, eskaino paraten bueltan horiko dira. Uste dute otegi ez izan da zailago daukala maiurrak iraztea EJ-ari, EJ-ak botako durako dena, kampainantan dena botako lehioti bera. Zala, lehioti ere zanet, berzio ongi bat ingo du, irudian eta hor txabiliko dira. Zein jongo dena jurianean maizter, eta lehendakari, uste, bolento esente dauzkala inior, bolento esente gehiago dauzkala inior kuluk, amai horretik joango denak. Baina, politika sorpresaren ere moda, baina, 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 ba